Zarauzko 32. estropadak ospatu dira asteburu honetan. Ama Berjina festekin bat eginda egokitu dira aurten, larunbat eta igandean, eta zalantzarik gabe gure estropadak duen kontu azpimarragarriena giroa izaten da. Kirol saio bat da, baina garbi dago, Molla inguruan dagoen giroa ezin dela beste edozein lekutan topatu. Zarautzak badu halako xarma bat, zaletu asko etortzen dira, kolorez jantzitzen dute gure herria, eta bai larun batean, bai igandean berriro errepikatu zen hori gure estropadetan. Giroa osatzeko denetarik genuen gainera, estropada bikoitza Zarauzko Ikurrina lehiatzen zen, eta horren inguruan Teka Eligak azken urte hauetan antolatzen dituen hainbat kontu. Zerbait jan eta edateko prestatzen dute, musika ere bertan izaten da, eta gurean ohikoa den bezala, erraldoiak ere kaleetan izan genituen. Zarauzko margoak soinean zituztela, herriko mutilei animatu nahiean. Garbi zegoen, zarauztar zaletuak zirela gehienak, bai larun batean, bai igandean, urdinei animoak eman nahian, baina ez zaie agian nahi bezain ondo atera estropada. Larun batean, zarauztarrak euren txandan azkenak izan ziren, eta sailkapen orokorrean 8. Beraz, igandean sailkapen hori kontutan hartzen denez, txandak osatzerakoan berriro ere 2. txandan izan genituen, eta oraingoan Urdaibairi gutxienez aurrea hartzea lortu zuten Kike Lopezen mutilak. Orokorrean bestela, Castro izan zen garaile. Joan den urtean irabazia zuen Zarauzko Ikurrina, joan den asteburuan estatuko txapelketan utz egin zuten, eta Zarautza onenak direla erakustera etorri ziren. Hala egin zuten, zeren 2 jardunaldietan lehendabizi zailkatu dira, beraz Zarauzko Ikurrina gorrientzat izan zen. Orain aurrera begiratzeko unea da. Arraunketak izango du ondorengo zita nagusia iraileko lehen 2 asteburutan. Kontxako bandera jokoan egongo da, eta zarauztarren helburua bertan sartzea izango da. Lortzen ez bada, ez da ezertxo ere gertatuko, zarauztarrak mugan mugitzen badira. 7 ontzi izango dira sailkatuko direnak, kontutan izanik Donostiarra zuzenean sailkatuta dagoela, eta horren ondorioz zarauztarrak mugan dabiltza. Teka Eligan 7. lekuan daude, baina atzean duten Kaikuk kontxarako tripulazio bikaina izango du eta favoritoen artean egongo da. Beraz, norbaiten utsegitea berko du zarauztarrak, beraiek lan oso ona egin, eta sortea lagun izan ezkero, agian Donostiako banderan izango ditugu. Ez bada lortzen, ez da ezertxo ere gertatuko, jakin badakigu gure tripulazioak ze doai dituen. Lana, gogoa, animoa eta duten guzia eman. Besteak hobeak badira, zereginik ez dago, baina Donostiako badian itsasoa lagun izan ezkero, agian zarauztarrak euren aukerak izan ditzakete. Larun bat eta igandekora itzuliaz, ikusi besterik ez dago, zer nolako giroa genuen, bai uretan eta noski nola ez uretatik kanpo. Kolorez jantzita gure Molla ingurua, Ailepunta inguruan giro paregabea zegoen, eta hori bertaratu ziren guziak gozatu ahal izan zuten. Baita zeuok ere irudi hauen bitartez noski.